Oin bai egunen aurreko nerbixo horiek eta pasauta gero eta pixket distantzire ikusi. Nik uste baloraixo oso positibo egin dola, aurten 3. edizio honena, guk talde bezala. Eta egin kanpotik jaso duen feedbackare oso positibo. Bai korrekalaxen aldetik, bai Bolondres aldetik, bai herriko beste eragile desberdinen aldetik. Eta 3. izateko nik uste despuko kumpliu jola espektatibak eta egin oso guztua. Aurten lasterketa luzian 530 parte hartzaile izen dira eta aurtengo berrikuntza bezala 26 kilometroko 15.000 izeneko distantzian 312 lasterkara izen ditu. Guztia egunien bertan 450 bat Bolondres parte hartu du eta horrez gain urte guztin zehar aitzegeanago orgu beste 10-15 bat lagun hori da nahi azkenian eskerrak eman berrian aurkitzea. Eta hori ez aparte, bai babesle, instituzio, laguntzaile, hori den nahi eskerrak eman berrian aurkitzea. Porque hori gabe ez zen hau dena posible izango. Uste egunien bertan herrile sortzean girue, bertan egon danak eharkidaki. Eta ez dakin batei azaltzeko, igual festa egun handiak bezala aipako nuke ez. Paraje ikeragarriek eta leku ikeragarrietaz pasatziz aparte, denbora guztien geni berotasun hori sentitzen da, hori ez da ordaintzik. Eta anoa unietan Bolondresak jartze ben giro horire goraipatzeko da, beraz, nik festa egun handiak bezala izendako nuke. Nik uste 40.000 egun osoko eta egun beteko ekitaldi dela, baina egunien bertan ez ezik urte osoko saltza pizteula herrien. Eta lortu dula nolabait karrerak referentzia izati trail munduen, baina eraberien mimatzie, herritarrak eta baiarako jendie. Komunitate trinko bat eraiki da karreran bueltan, eta gero egunean bertan ordura arte bakardadez bizi izan dituzun ibilbide horiek dana jendez beteta ikusti eta aurpegi ezagunez eta irribartxu eta zeu animatzen, oio ipurdia jartzeula. Hoxe, ambiente derra sortzea herrien, txokodanetan jendie dao, bai animatzen, bai laguntzeko, herriei asko emate jo egitezan. Eta gero, herrie oso txukun politie otea, ondo apainduta, festagiro ikeragarrie, zoragarria izatea. Zirutzi zitekela azkenin 3 urtetan zehar indeben lan hau karrera asko hasiala eta benetan oso politiak heldu da, herrien baita ere egun garrantzitsu baten zona hartzen ariek eta hemendiken bai parte hartzaile antolatzeetan animatzea holaxe jarraitza eta beste urte askotako. Oso harro gaudela karrerakin, nik uste atzetik gogoz eta ilusioz bizi duen lantalde badaola. Eta lantalde horrek beak transmititzei jola herriai hori eta gero herriak eta baierak bere indebela karrerie. Mozio bat eotea azkenien geurire korrekalaie transmititzei guena. Uste gabien, geure azkenin parte bezala sentitzegea eta oso giro politia izatea, azkenin festako giroa bezala. Aipako nituzke baita ere, lasterketa honen aitzakileen, lasterketa honen bueltan, kirola egitea animaudien hainbat eta hainbat herriko edo bailarako jende, hori pozgarria da. Eta nola ez, emakumeen irteerak eta antolatzen dituen gauz guzti hauekin, emakumeen parte hartzik eta nola egin goraka. Eta emakumeen behaiek kirola egiten uste desente ikuste dela. Mendikarreran hasieraten eta nik gogoan dut oso gutxi ziela parte hartzen zuen emakumeak eta bizpahiru aurpegi bakarrik ikuste ziela. Eta nolabait lagun honakek hori ikusita eta karreraren aitzakian lan oso txukune indula, pariketasunien benetan sinisteula eta horren adibide entrenamenduek behaiek eukideben arrakasta hori. Eta gerora karreran bertan ere parte hartzie 15.000-en 130 iritsi dela eta nik uste handitzen joango aurrerantzien ere.
carrera ya sé que en el País Vasco no hay carrera fea y el ambiente que hay pues se me pone la piel de gallina, ¿no? Porque aquí hay un ambiente increíble, me siento muy querido en todos los sitios porque ya llevo muchos años en esto y me encanta este ambiente. Bueno, ha sido agónico porque aquí en el paso por Azpeitia antes de la última subida he visto que venía muy cerca. He mirado para atrás y he visto a los tres del equipo Gomusa muy cerca de mí, los tres juntos, sin levantar el pie en ningún momento, así que bastante agónico. Bai, esate dizute, 3 batea 6 ordu pasa, ez zaukuen zentzuik sesoten bera atakatzi ez, da hori baina oso politia izan da eta garaipen bat bezala niretzat. Pues estoy muy contenta, ¿no? Venía a conocer la carrera, me habían hablado muy bien de ella y bueno, me llevó la sorpresa de, aparte de ganar, de hacer récord. Al final digo, mira, la última bajada me lanzo y que sea lo que Dios quiera y bueno, pues así ha sido. Bueno, espectacular, ¿no? Toda la calle con las terrazas llenas de gente, hay un ambiente espectacular, la verdad que muy chulo. Aurten bai, izaten, ostia, karrera honez sortzite bat, igualdile ikusita esaten aurten, bai jo bai da alaxe izan da, oso guztua. Bakiston guztua, ibili naiz karrera guztien, aurten indet suabio erten, eta demora guztien sentsazioe onak, eta junaiz de menos a más. Bueno, Azpeitiarra eta plaza sartzean herri guztia zai. Emozionauta nago. Bai, guztua. Azpeitiar bat, gaulago karrera bat hemen eukitzea, bueno. Kriston privilegio da, kriston organizazioak ebe, baina lagun ditu danak eta gaurko txapedune behaiek ez, indue lanatik. Hirugarren edizio honetan, estreinekoz bigarren distantzi bat sartu dugu. Gomusa teknika 15.000, bertan 26 kilometro eta 1.900 desnivel positiboen lasterketa berri bat, izugarrizko erantzuna izan du. Adibidea ikusteko, dorsalak 2 minutu azpitik gazte guinu zen. Bai, esan gustora ez, lehenengo 40.000 irabazi non, lehenengo 15.000 irabazi eta hori historiarako hortxe geratzen da. Asko gozatzen ari naiz eta taldearen lasterketa nola ibiltzea oso pozik. Bai, esan oso ondo, oso polite, guztua sentitu naiz, goraka hortxe, ez dutu nahien da berak aldeten eman da hoxe guztua. Lehenengoa da korrika itekoa eta gero ja pixkat indarrak neurtu eta pixkanaka, aldapan goraka. Oso ondo, herrien izen da behile itxita ere bana egitenan, nondik zan da zea, baina guztua, eharra, rekorri du da geuretza bazmiti arantza beharra. Ba egite esan oso ondo, gozada bat, kariña hondilekin preparau nuen lasterketa, gogo hondien auken, beti entrenatzen ibiltzean bietan karrera bat egitie, zoragarria. Marea Urdinek azkenin, dakizuen bezala, aniztasun funtzionala igultzekai ematen nahi izete xo beti. Umiek eta helduen eskubidiek rebidikatzeko, baina bai kirola ikuste deula alderdi oso potentie pixke bizibilizatzeko dazketxeun egoera desberdinak, ez?
Cuando era niña tenía un 40% de visión y ahora me queda eso, un 5. Sin guías yo no podría hacer lo que hago. El mérito de lo que yo pueda haber logrado en este deporte es de ellos. No solamente en cómo me describen en el suelo, sino cómo me aguantan las malas rachas, psicológicamente, me hacen de fisio, me hacen de todo. Guretzat da pasada bat. Niretzat lehenengo aldiz esan, Kriston Aukeri izen da Carmenekin partekatzie, Carmenekin eta bere kidikin. Ze da denbora guztixen behorrei azalpenak ematen nola zaitze den. Osea, eske elkar zaintza balore hori dauke behain barneraute eta hori bizi alizetik, eske nahi hori onartuta dana jartzen bat. Pasada bat. Ba, oindik edadin aurreago ez, baina badauke deula asko ikisteko. Muy emocionante, pero es que todo, aquí la entrada al pueblo espectacular, o sea, es que yo he llevado el vello de punta, me dan ganas de llorar. O sea, cómo se vuelca el pueblo vasco en el deporte es una maravilla. Y luego Marea Urdina, por supuesto, yo he venido invitada por ellos y para dar un poco visibilidad al deporte adaptado y para impulsarlo un poco más. Bueno, ikusita urtengo edizioa, balorazioa oso positibo jundala, ja antolakuntzak bileran bat hau este egin deu, eta laugarren edizioa ere ja esango genuke martxan dakaula. Geu bukatze deunine horrekin gelditze geha, lana ondo indeko zentzazioekin, korrikalaiek etortzeien nien bukaute danak eskerrak ematezkigue, organizazioatiken, behaiek babestuta sentitzei denbora guztien, da horrek azkenin poz bat emate dizu eta goue berriz urrengortin parte hartzeko. Urta berira berriz zainazion egoteko intentzioa, korrikalaiek ikusi, animau eta moa repetitzeko badio. Hombre, claro, me ha encantado y volveré, claro que sí. ¿Volverás el año que viene? Seguro. Bai, dana ondo jutema urrengo urtin hemen izango beha, así que, a ver. Bueno, urrengo urteak ore, ya, ¿es? A ver, aurre haiti zailek goña, baina horre hiliko gaitun. La he disfrutado muchísimo, la he sufrido muchísimo también, pero es una carrera preciosa que tiene que venir la gente a conocerla.